Genero zeuen tokietara, ara! Sartuari, arkupetara. Denok atzeden, ara! Baldekukerak ospakizun honen zentzua, jatorra eta benetakoa da. Antzulako herrixak, antxinatik ospatu izen dau. Baldekukerako oroitzapen eta urteurren hau. Herri honetako, herritxarrekin osatutako, konpainia baten ekintza haundi eta gogoangarri bat gogoratzia. Nafarroa, Kastila eta Leongoak etxai gogorrai kontra itxeko ejerzito bat osatziai ekin zotzen. Lapurreta eta sarraski galantak izitxoen modua. Mainu taldia erdizapusturik lagazeben. Eta horren biko pixa hementxe dauzkotzue zuen aurrian. Eta eremu berdian gainean urrezko kaliza. Aitortzen dozu, gure aberrixa. Naam, ana arezu deulatak. Aitortzen dut. Ana abahab tubeale milhot tumiale deulatziko morautum nuakura. Zuen herrixan kontra ez daula ingo, zin eitzen dutzu. Salam alaikum. Soto, ara! Alderatu armak, ara! Apuntatu, ara! Soto, ara! Ara! Martxa hau,